Fabrikazio aditiboko ikaslea gara. Ideia objektu bihurtzen ditugu. Dena diseinu batekin hasten da. Eta kili gutxitan, errealitate bihurtzen dugu. Geruzaz geruza, Pieza bat, kutxetik sortzen dugu. Arinak, eraginkorrak, pertsonalizatuak, fabrikazio modu berri bat da. Material gutxiago, errendimendu handiagoa. Eskaneatu, konpondu, eta berriro sortu. Inprimatzea ez da amaiera. Azken xehetasunak ere gure esku daude. ikasten duguna enpresetan aplikatzen dugu. Nola ikasten dugu? Proiektu errealekin, benetako erronkekin. Lanean hasteko prest gaude. Automozioan, aeronautikan, diseinuan, teknologia berriak non, Uan, etorkizuna irudikatzeaz gain, iruden eraikitzen dugu. eta zu